Herriko beste hasiera emateko, gure herrian aski ezaguna eta maitatua den bikote honi aitortza egiteko probestu nahi dugu. Herri kirol munduan burutzen ari diren ibilbide opariari aitortza eta omenaldia eginez. Ez dinaztearen Villanuevak, sokatiran, harri tiratzean, ingudearekin, txingekin eta arpana mistoan unairekin batera, Nafarroako, Euskal Herriko eta mundu mailako hainbat txapelketetan parte hartu du. Nabarmentzekoa da, Nafarroako txinga eromate txapelketa 4 urte segidan irabazi duela. Unai Bertiz Antzitzar aldiz, harri jasotzen Nafarroako txapelduna izan da 7 urtez jarraian, eta jasotako pisu totalaren errekorra du 6.572 kilo terrirekin. Honetaz gain, 2021, 2022 eta 2026an, Nafarroako gurdi eramate txapelketa irabazi du, baita 2026ko giza proba erakustaldia ere. Bueno, egun oso mira, parrasta dena ditut ondautik, azte goz gehiago errateriko da. Zumileko udaletxetikan konbitia astu binolikan, sorpresa handia zan dut zen, ez dita bilek, ezken nuen espero, eta guztu ondien baiezko man ginen. Eta hori eskerrak Zumileko udaleri, ideu dena ateidunari, eta gainontzko denari. Besterikan gabe, amabitatikan sobera luzatu gabe, ondia zibestak eta hogeiki bat ditu. Eskerrik asko denoi eta besketak gozatu. Gora Zumila, gora Zantiburtiak eta gora bestak. Gora Zantiburtiak. Lasai, baina atzera.
Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-508-0050 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.